Arratsaldeon Larrabetzutik, Gomasko herri arteko finala ikusiko dugu gaur hemen, Garriko Gorri Satzondo eta Gardiko Urdinez Larrabetzu, bi partidukiko dugu, lehenengo neskatan eta gero mutiletan, eta lehenengo partidue asteardeko guia, sakea Gorri tokaude, beraz, Helenek egingo dau lehenengo sakea, Helene eta Ane Atxondotik eta Usu eta Irati Larrabetzutik. Eta, gu gauz gaur hemen partidu honek emoten, Jone dau nire laguntzen, nerviosa deko apurtxu bet hemen, baina, apurke soltauko da, frontoia moduan. Apurke lehenengo tanto pasauala, soltauko da, eta alik eta eroan garrien ingo dotzugu partidu. Beraz, Jone, arrastion? Arrastion, bai. Arrastion, eta, galderakin apurtxu betazteko jabe piniko zaitut, kontatzen badozkuzu apurtxu bezezuk, nik baino asko edo zagutuko dozuz laurek. Bai. Zugaz asko ibilite dauzenak, eta kontaiguzu bitxi gara bera zelan ikusten duzu zen laurok. Lehenengo, ikusi atzelari bizek eskertize izela, orduen atzien bai onga parekatute. Hane bada jokalari bada ez dagoen asko faietan, ze azkenean eliten ibiltzen da bastante aguantetan dugu, eta eskumiagaz be defendiuten daki. Irati be defendiuten daki, baina igual eskerragaz askoz begot ibiltzen da. Eta Usuek kolpe asko deko, asko atzeratzen du pelotie da aurrien jugada asko itzen duz bai. Horrek Irati da Usuek gehiago esagutzetez. Eta lehene, ez dut ezagutzen ondo aurrelari moduen, ze atzelari moduen jolasten dugu beti, danik atzelari moduen ezagutuot, orduen ez dakit ontsa ikusiko goia zelan da bien. Oso ondo, berez normalean Gomasko partidu hauetan eta ganera finalak izinde, partidu luzea espero duzuzuk, gaur normalean hemen, edo baten bat saiatuko da, asko arriskatzen saiatuko da baten bat? Usue igual asko arriskatzen dan pertsona bada, baina atzien usteo jokoa egongo dela, Iratik bai amaitzen du, baina ez askotan. Adibidez. Bai, asko, bai. Saiatu da horrean tanto elortzen, ez da ulortu, bere momentuz bat, por cierto, kontauko dutzut, nik Aneren kontra jokatuten nago, oin ikusi dutela. Bai, ni lehen eskuz jokatzen nagoen, baina oin Garriek ez tozte asko gehiagurako emoten, eta Gomara ibiltzen naz, eta Aneren kontra, Ane eta bere neban kontra jokatuten nago. Horma behiko nahu, Oso polito, oso polito Usuekin dako tantue, hau ez da bildurtuko, naiz eta finala izen. Usuek oso ondo amaitzen dauz horrian tantoak, oso atrebidi da, eta aldeuen nien botitzen du. Gaur bero ingo da ganera frontoi honetan, bero igirten da hemen, gaur izerdi latza botako dauriela iruditzen jote. Bai. Aurrelari Urdine asko sartzen, Usue aldauen guztietan horra aire sartuko da. Bai, eta Ane bai normalien airea sartzen da, ontsi ikusten da. Egi esan Gomara normalean ritmoa aurrelariek apurtu bidea, atzetik oso gatza da partidu irabazten. Atzelariek partidu espadau galtzen, nahiko egiten dago. Atzien normalien gehiago zaten da, aguante da ikusten dagoenien aukerie, maitzu. Bai, beste barriro saiatu da Usue bi paretagaz, eta baten asmatu dago, beste baten ez, berak eroango dozku partidu igual. Bai. Txapelketa honek esteko urte asko egizan, herri artekoa Bizkaian betiek bindau tradizio asko, baina beste modalidadetan hau Gomaskoa nahiko barrie da, eta esteko palmares askorik, pasaden urtean Larrabetxuk eta, zein joataren finala? Larrabetxu, igorren izin zen, enazakorretan. Larrabetxu eta Elorrio izin zen pasaden urteko finala. Bai. Aurten Larrabetxu barrio errepikatzen dau, egizan Larrabetzun jente asko ibiltzen dago Gomaz. Urtien zier, bai. Pelotari asko dau Larrabetzun Gomaz, bai neskatan, bai mutiletan. Hiru, partidu luzea. Gomara normalean beti ziten da partidu luzatu iten diren normalean. Eta gaur hemen dauen beroagaz pelota be asko berotuko da. Bai, bote asko hartuko da. Sortzize igual bai pasetan da. Bai. Eta gero bote asko hartzen bada pelota be arrizgetako normalean ez da izeten honena, oso polite goin, Lehene botatako bi pareta eskerraz, oso polite. Atzelari iziteko eta ohitu barik egoteko aurrean jokatzen,
bai atzelari izen da berabe bai asko jolasten dugu aurrien. Joka asko itzen dugu aurrien. Bai, neskato txikie da, baina bizi izango da, seguro. Gora, baina, hanek eskatu hotze, baina astotze itxi. Bai. Igual aneri txartotorriako bai, eskumiegaz. Bai, nik uste dut saiatuko dala babesten igual, bai, ez da beti atzelari eskerti edanean, aurrelariek zabaltzen diren pelota horritara asko sartzen duz. Bai, komeni da sartzea, baina faietako behar arrisku gehitxo. Bai. Sake urdin. Eskerra bilatzen esan atzelari biek eskertik izinde... Ez da bezer lortzen. Bai, espada pelota pegaute doala eta esteko laukerari pala sartzeko bez. Hemen horrek, hor distantzia horretan errezingo da hori pelotan biek. Bai batak, bai besteak. Justo hanek asko hurbiltzen du gormara pelotia. Da irati be bai, Bai. Irati ez da geratzen. Oso elegantea da eskerraz, Bai. Bai, errez iten dago, atzera bota eta bi pareta be errez botatzen dago. Bai, da harina da be bai. Bai, ez da heldu, bai, txapara. Egi esan eroateko pelota eukin dago, beran normalean olakoatan ez dago arazo askorik eukiten igual, baina bai, beran dutxo ibili da. Partidu egoetan marrera, por cierto, ez dugule komentau, 5 eta 4 urdin, partidu oso parekatute. Por cierto, ez da biz pelotarik aldatzen. Ez dut uste aldatuko da benik. Ez. Normalien asko berotzen danien pelotie honegaz egiten dabe jolasten. Bai, egizan justo gaur olako beroa egon dabe, egomara hori askotan pasatzen da. Bai, asko berotzen da pelotia. Bai, baina gero tanto hilada purtsu betin ezkero pelota bategaz, gero zurea gure badozu batara, Ja, bai. ondino hotz egoten da, eta berotzea, pelota berez, karo, pelota gomazko pelotak berotu arte, oso motela direz eta asko baldintzatzen da jokuek, baina, bueno, gaur, momentuz biek pelota barriñegaz. Bai, baina hori usuentzako behar izen bentajan dize. Zauzuekin jarrasko deko da pelotie bero goterakoan. Bai, oso urrin ipinteko aukera gehiago. Bai. Horreko ormabikoak, a ber. Oso polite, ze ondo eta ze errez Bai. indauen. Ze ondo eta ze errez. Por cierto, ez dakit, ikusten dut sarea ipinite dauela, badakizu sarea derrigorrezkoa dan gomazko partioetan be bai? Gomazko partioetan ez dut uste, ez dagoain beste arrisku igual, Bai. kuero dagoen moduen, baina igual por sakaso jarri dabe. Bai, egi esan horre usuek laban apurtxo betin dau sarea zapaldute, traba apurtxo betin dutze, eta Bai. egi esan gomara olako frontoietan, Normalin ez da jartzen. Bai, eta nik uste dut traba apurtxo betingo dutziela, bai. Bai. Igual babesteko apurtxo beti biniko zaurien, baina aurrelari entzako bi paretan bile joateko nik uste dut traba ingo dutzela batzutan. Barriro, hartzen dauen bakoitzean, aukera ikusten badau, jugada egiten dago. Egitzen dau. Da, irati be bai, ondo dago guantetan, de momento ez deu faie pare bat faieko bazen, baina ondo dago guantetan be bai. Asko aguanteten dagoen pelotari bada, irati be bai. Bai, errez egiten dago, ez da hortik atzean espada ikusten aukerarik, ipini bakarrik eta listo, eta bai, galdu gitxi. Gehiago gozatzeko pelota eukin dago Rusuek, urriñak ipinteko baina... Ai. Emon nintzo Ba, pelotie. emon nindotze pelota, ez Bai, dakite, gordi. gordi, bai. Bai, tantoa. Bai. Horri zentzen. Bai, pelotan gainetik salto egiteko Askotan nintzen dugu. saiatu da, baina ez dut zemon. Jarri nabe kartela. Animetako etzondoko abe bai. Bai. Bai, egizan ez da jente asko bildu, gaur olako bariku jau porrak oso gertu askok, beste batzuk oporretan. Oso ormabikona, Gente bitxi oso polit eskerragaz. Bigarrena egiten dauen eskerragaz usteot, Eskerragaz egiten dauen bigarrena. Egizan bi bikote oso bardintzue dire biek, Bai, bi atzelari biek eskertiek eta pelota gitzi galtzen daurienak,
Eta bi aurrelari bai Usu eta bai Elene bai nahiko baliente, atzelari iziteko eta aurrean hartzen dauenean. Bai, asko sartzen. Beste bat, bai. Bai, eta hor komentatu dugun helen, naiz eta Arin Joan Zabalera horra adibidez oso gatzeukin dau sarea baino, pelotak sarea ikutu baino lehen hau bera pelota harrapatzeko denpora barik geratu da. Ondoan, Urrin, bai, gerota urrina, pelotea ja. Bote lasterrean ondoan ere bai. Oin bai, saiatu da, oin bai, eskerragaz. Suerte apur bategaz, baina... Bai. Ez da urten asko pelotie da Usu Kormabiko ikusterakoan pentsen dugu urteko zala pelotie. Dazkenien erdikanpoan geratu da. Bai, eta ez dutzen bon denporarik heltzeko. Buelti emoteko. Baina mendana balio dauri, Bai. Eta gehiago finalean, Sortzi zazpi... Dontze... Opari polite. Horrek asko joditzen dabe, Bai. Eta gehiago, hombre, egia da ondio partidue hasi barriten dago, baina bai, olako pariek ez dire komeni. Ez dire komeni, segomara hori, tanto lortzea eta ez da inerreza. Eta tanto indagero sakez falta akatz larritxue. Ondoan, saiatzen da bilagintzen. Hori barruen da, barruen eta sarera, ez. Txapapera Usuen bi pareta saiakera. 9 eta 8. 9 eta 8 atxondo aurretik. Elene be asko sartzen eskerragaz, asko Zabaletara jute jakoz. Igual batzutan gure bari, baina bueno, tanto lortzen daue bai, azite. Ondoan, apurke nik uste agintzen da bilela eskerraz. Gero eta urrina bipintzen pelotak, esan duzun moduen, bote berotu iten da, eta pelota gerota urrina betorriko da. Sakera Usue. Bai, kanbizin da bez, ontzarte irati egon da. Zakikitzen. Oin bai gozatu da horretik. Bai. Baina hane hortik oso seguru da, hortik oso pelota gitxi jaltzen da. Igual, ondoen dute. Aurrera pausutxo bat indau, baina ondo konpondu da bazkenean. Bai. Eskerraz horma asko hartute, baina ondo. Eta hori... Bai. Ondo be bai. Usu asko dago intentetan horrien jolasten. Baina, bueno, atzera be ondo botaten dago. Bai. Oina espaldien, kantu honetan pelota kada pare bat oso ona jodaiz. Hor barriro saiatu da jugada egiten, ez dakipa aukera honen asan, ez da usankako ondo dukin ondino kokatute eta ez da izin behar bada aukerarik onena. Larra betzukoan entrenadorak eskatu du denbora. Fakundok. Bai, geratzeko apurtxu bet eta egizan partidu oso parekatute du, Bai. Helen ikusi dut hortanto batzutan apurtxu bat desesperaute, pelota pare bat galdute, baina partidu oso bardin dute dago. Bai, hane da irati ondo, segontetan bizet. Bai. Egizan hane atzean eta partidu luzean ikustu berari be ondo datorkola eta bueno, apurbe ritmoa geratzeko eta ultra gutxo bat hartu beharko dauriz bat baino gehiago, gaur bero handi egiten da hemen. Gaur handi egiten da, bai. Eta ez da komeni da edate haure, aste haure daten lehen bailen, gero ja normalean berandu iziten data.
ontxe pasaiako guzu ondotik, Beroa gaitik egaz. Bai. Bero dauela. Ez que bero asko hitzen dugu hemen. Bai, frontoietan pasau dugu zen asteak eta gero ja beroa sartute dau eta ez dut uste joango denik. Barriro bero galanta datoz gainera. Bai, datorren astean, eta, osea que... Eta antzesaki, Helenek. A ber. Ondo sakean oraingoan. Barriro sartu de laguntzeko, pelota txarra esan anentzako. Ez que horrek atzak izuten duz bizentzako. Bai. Bai anentzat eta bai Helenentzat. Bai. Helene berandu derrigorrez asko zabaleratu dalako, baina pelota txarra kentzeko, pelota txarra kentzekoan eri sartu da, baina lurrera joan jako. Ondo aireak enduz. Hau bai, oso ondo, tantu oso ona jogatu da, lehenengo esker horma asko topaute aneri aireak enduotze, eta gero pelota aurrean eukin dauenean bi pareta oso ondo indago, bai, errez eta ondo. Usuek ikusten dauenien aldeuela, bota itzen deu, eta jazta pentsa barik. Eta askotan urten itzeako, horretarako oso da. Ba, egizan gomara eskertu iten da, Bai. Eskertu iten da, zestain erreza mutietan ikusiko dugu gero aberse partidu mota planteatzen da horien, baina normalean gomaz, bai, normalean gomaz gitxi arrizgatzen da. Oso pelotaka da polite, baina eskerrez errez. Bai. Eta kanpora. Bai, raroa da, bai, biparetatan nahiko ondo manejatzen da, egizan altura asko mondotze eskerreko orman eta kanpora joan jako bai. Nik uste dut apur bat aurrera dagoela juten bai Heleneri laguntzeko. Osa, Helene ondo dabil jolazten, ezkeni ez dago itzutze, aurrien jolaztie. Bai, eta beste harren apurtxo bat igual aurrera txua... Bai, ondo dabil bai, ondo dago eskerreratzen, da... Bai, eta nik uste dut ondo irakurri dagoela, bai, usue asko arrizgatzen dabil, aukera dekon bakoitzean aurrean jokatzen saiatzen da, eta nik uste dut hori laguntzeko apurtxu ane asko bajatzen dabil, bai. Bai, bueno, honiño partido falta da, 12-10, así que... Agora. Bai, beste oparitxo bat, normalean faietan ez diren pelotak dire horrek, hortik oso erreziten dau iratik, baina gora joan jako. Markadora uste txartu ipini dauela, bai, 13-10 ipini dau, baina 11-12 da. Publikotik egez. Sake ona, hau. Bai, hor justo ibilida, kose... Esto jakin itiko basamela ez. Pike hartu edo ez, eta azkenean rebesez aldaun moduen emo jodau, baina ez da heldu frontizera. 12-12, bueno, ez dakit, holan eroango gaituen partidu amaiera arte. Emozioak biko gorduen. Hori ez talduko. Ondo usue barriro aurretik, ritmoa aldatzen, aire sartzen danean eta pelota ondo sartzen dagoenean palan ritmoa aldatzen dago. Asko aldatzen dago, bai. Irati, bueno, normalien baitzen dut jugada gehiago, baina eski gaur esteko aukerari bezitzeko. Gaur aguantetan dago, ondo sartzen eskerrera bebai, así que bueno, ondo. Bai, egizan, ane gero eta pelota urriñan jartzen da bile, eta ez dut zemon aukera askorik iratiri jugadar egiteko. Hortik bai igual. Ondo atzera. Horrezteko arrizgetako gona. Buena. Barruen? Bai, barruen, bai. Ondo, nik uste horren nahi eta zabaltzen dauzela, eskerreko horma apurtxo beta hartuta, ze pelotaka da jo dauen. Ze rebotera. Ondo.
Ia igual hemen amaitzen deu. Ai, Bai, berandu abizadotze Bai. Iratiri, eta Irati urrin egonda, eta tanto oso ona jokatuta gero, azkenean tanto gorri. Por cierto, hanen defentza oso ona Oso ona. mendikatzetik, bai. Oso ona mendikatzetik. Egi esan hori oso ondo egiten dago, Atzetik eta pelota oso ondo sartzen dago, pelota palan oso ondo sartzen dago, eta buena asko egiten dagoen atzelari da. Sake luzia, entze, helenena. Da, bera. Ez da hori bomborik ekarri, Sarratak itxi entzuten da Bai. armaietan, Fizin haue, isilik da. Baina, bueno, torri da. Atzondoko jentia da, larretxuko pare bat, bai. Torri diz. Oso atzera barriro. Oso tanto polita. Oso tanto polita. Lehenengo urrin ipini pelota, han ekarri dago oso atzera. Eta izero handeu, baia, Bai. gitzi gaitzik. Eta bigarrena hor bien tartera eskerra orman. Oso ondo jokatute. Ondo aire Ondo dagoen. sartun de, Bai. eskerretara. Osona. Hori ez da izen gureta, baina, bueno, hanek bero handeu. Bai, eskertiek hori deko, ez da, burbete hor eskerreko. Nik uste dut eskertiek gomara eta asko aprobetzatzen dago. Epa! Zue bota da. Hai, ez da huminik hartu. Ez esatera joanaz hori, eskertik asko arriskau barik askotan bakarrik markaute apurtxu bet eskerreko horman bote hartzen dago eta asko zabaltzen da pelota, bai. Bai. Ondo ane hormatik hormara. Barriro esker hormara. Iratik horbe oso, irati bera behor nik uste nahiko komodo dagoela, Horrez da den berba. Bai, ez dakit, ez dire ondo... Iratik esan zelo duzuek ez da entzun, eta azkenean ez da Bai. joan inar pelotin bila. Bai, botillorak esaten zuzu ere apurtxu eta atzera bipintzeko. Ez dut zobola botako hainbeste. Bai. Baina, ez dakit nik botako dutzen, ze metik atzetik gero atzelariek errez ikusten dauzuloa, bai, eta bai, pauzu metro bi atzera jarri eskero, hanek ikusten badau, bi pareta beharrez botatzen dau. Justo hobe bai. Bueno, dominatzera pasatu dira azkeneko tantuena, tantuetan gorriek, Bai. Bai, horre... Baina, bueno, Gehiago amasei, amabostoaz ez da? Bai, amasei, Parekatute da. bai, oso parekatute, baina, bai. Sake ona, haue bai. Ez dakizu, hor geratuko dan peloti, de urteko badan, kanpotik behintzet. Bai, eta eskertientzako justo horre dire txarnak, ez da? Ze hor bai pikea jortzen lehen pasadoiako baten, pike hartu eskero, gero ja, ez da dukiten... Golpe honan. Bai, oso gitxiten izten daurie pelota jo barik eskerrez. Rebesagaz edo eskumagaz oso pelota bitzik jotzen daurie eskertik normalean. Nik uste hon daita itxiotzela, Bai, ondo trabain dutzelako Iratik ganeri atzeko pelotak da horretan. Bai, irati momentu baten erdi molestu gintzuan ere. Bai. Eta usuek errezitzitzi. Ia, ber, ze pasetan da nahi. Bastante parekatute da, tantoa, zik, ber. Oso ondo bi atzelariek tanto honetan, bata eusten eta oso ondo gorman sartute. Denbora eskatu da behontze, berriro, larra Tanto batzukok. polite. Barriro denbora eskatu dau.
urdinek barriro, ez da? Nik uste Larrabetzuk eskatu dagoela denpora barriro. Bai. Ja pare bat doaz, eta lau bakarri dekiaz. Bueno, apurbete labur bildu zagoen arte egondako txapelketa guztie, esan behar dutzu, bede 6 herri egon direla Gomasko herri arteko honetan, Atxondo, Elorrio, Larrabetxu, Bakio, Jurreta eta Maiabia. Eta, bueno, semifinaletan Bakio eta Maiabia kanpoan geratu ziren, Bakio Atxondoren kontra eta Maiabia Larrabetzuren kontra. Eta nik uste dut apurka indarra hartuko dauen modalidadea dela. Gerota goma asko partidu eta txapelketa gehiago sortzen dabiz, egie da, seguramente apurtxu bez zonaldeka, ez da, gu adibidez ni arratiarra izinde eta zure inguruen bebai, pues igual tradizio apurtxu bez gehiago dau gomara, han larruz eta oso bitxi jokatzen da, eta bueno, jente animatzen dabil gomaz jokatzen, egie da, eskerraldean eta larruek eta askoz tradizio gehiaudeko eta behar mintzan eta olako eta hortik plentzian eta bebai. Baina, bueno, nik uste dut Gomasko modalidade hau aukera oso ona dela, ez da, larruz jokatzea baino horrezagoa da eta jente antzako asko adaptatzen den beste modalidade batzuetatik datorren jente desente agertzen da, esku zibili direnak edo larru zibili direnak eta bueno, nik uste herri arteko oso modalidade polite dela eta apurke nik uste jartzen altu da buena oso hori oso ondo botatzen dago, hori oso ondo egiten dago. Urrinetik badabe, de hecho, esango neunke gustura botatzen dauela bosterdik kuadro atzerti, lauti baino bai. Lauen hartzen dagoenean, faietako arrisku gaudeko, baina hor 6 inguru horretatik erreziten dago bai. Ikutu bakarrik eta hango zabaleko marraren ondo-ondoan boteain eta jente artera. Pelotara oso luzea. Tantoa, bastante decisiboa dabe, bai. Bai, komenta dugu. Apurratu rontzen ziriz, hogei amabost. Komenta dugu lehen, tantoen, tanto gehiago dominatzen da bizela oingorriek eta... Bai, urdinek faio gehiago, nahiko igual tontekeri gehiago, ez dut entzuten, toldora... Bai, opari... Ja, igual korrize gehiago duaz aseguretan. Bai, indauriz opari batzuk egin behar estiesenak seguramente. Eta gehiago garai honetan, eta ja oin hartu etzien bentaja honekin, ez? Ja, 10 tanturen faltan, 20 eta 15. Bai, bentaja oso polite. Enbiar da bena da buruez galdu. Azkenien hemendik kanpotik ikusten da hurbil dauzela, baina gero barroen zauzenien egize da, bai, eta goite pasitzea. Bai, hori da lehen komenta dugun jokaldi hori, esker horma purtsu bet hartzen dago eta bote hain eta hemen zabaleko sarean sartzen da pelota. Behar zaurien tanto hau, Bai. Behar zaurien tanto hau, bai. Eta ja aldea bestela falta danagaz... Eskarrien ondo sartu dugu. Bezeleneri bebai bardine pasteako. Eskerra sartzen dut bakoitzien pelotiek editzitzo. Ordan alde izan edo na edo txarra. Bai, oparitxo bat. Bueno, hau ja hitzen bada bien, ja igual apur bat urbila jartzen diriz edo berriro aldentzen diz. Bai, eta ja 30 tantu egertu hau eta nervioak eta... Gero da gehiago, bai. Bueno, honek arrizketako ez teko pegarik, 37, baina berean jarraitzen dago. Aukera ikusten badau, arrizkau eta... Bai. Asko ez dut txarture. Gero arrepenti duten da.
hau bai sake ona. Helen esake Ormara. politzek egiten da bai. Bai, oso ondo errestoan, Irati oso ondo errestoan. Luze eta Ormarantza. Oso ona, pegeta hor. Ormabiko hasta urten hainbestan, ze usuek aprobetzen du. Hane oso aurrean asko bajatzen dabil, eta Bai, bai. Ondo uzue, irakurketa hona indau tantuena, konturatzen da nik uste dut hane asko bajatzen dabilela, eta pelota oso aurren ipintzen oina. bai, gainera pelotie bero gongo da. Dauen beroagaz. Gainera atzondoko animazioa bai ikusten dugu, abanikoagaz. Zeke bai bero itzen da. Bai, ja. Hemendik aurrerako tanto guztiek asko balio daurie. Bai, Eskerrez Irati, jugada egiten baina labur ez da ondo jo, eta baina arazoak. bai, Bai, Ona, ona. bai, oso ondo. Esan erreza ez. Suerte apurtxo batek azindako tantoa, baina beste bat gorrientzako eta 2-18. berriro intente de barrizgetan, Bai, da... bai, ez da ondo enpalau, baina... Igual ez da izan momentu. Sakera lehen egarri. Uste dut japur bat kantzeta ikuste jakie. Bai, Irati apurtxo kantzaute, bain zuzenean dator barriro botileroan gana, deskantzo hartzen. Ez dakigu do kantzeta, ja sarratute, Bai, errebizie. edo desesperauta apurtxu bet, bai. Gomak hori deko, bai, atzetik zoazenean, ez da erresa topatzen zerin amaitzeko, ze asko arriesgatzen badozu, faietako arriskue Gehiago handie dago. behiziten da, eta baina partidu lusatute ez tozu dinamikarik aldatzen, eta bai, nik uste ez dakit, 12 uste egon direla, eta hortik aurrera bai, Apurratu tanto, dintzen, bai, apurke tantuen dominioa gorrien aizinde, eta garai honetarako, hori ze, 23-18, Iratiri beragaz ikusteako, han ikusten gu entrenadora. bai. Ez da hori abanikorik ekarri, baina eskuega saiatzen dabiz, baina... Bai, hor lasaitasun puntu behar da hori, egin tantu honeko oso, azkeneko tantu ediez, nerviak eta gentzen diren horrek, eta horre lasaitasun puntu bat eukitea ondo etorrioko jakia. Bai, gainera usueri askotan ari juteako burue, bai, por ejemplo, Iratik oso ondo kontroletatzo da Irati badaki zentreta goten, orduen uste bikote bat ditzen da bela. Hane da Helene, en si, ez dakit noniz batera jolastu da den azkenin bizek atzelari izen da. Eta, bueno, ondo ikuste jakia. Pelotaka da oso ona nena barriro, luz eta hori bai geratu jakola hormari pegaute, eta hor gomaz oso gatza da pala sartzen. Eta ja bastante alden dudiz. Bai, 6 tantoren aldea, 6-ren faltan, ja tarte oso polite. Oso polite. Baina, bueno, egia da lortzen badauri eta kadatxo bat, normalean aurretik dauena, 6 tanto asko iruditzen jakoz, eta lortzen badauri espare bat, eta, bueno, bildurrek betortzen diez, eta ikusiko, oso ondo bien tarterane, ondo uzue. Ondo heldute. Oin bai gozatu dau, Helenek bai, ondo Irati. Hane be oso gustora ikusten dugu. Bote pronto. Oso ondo bote azkarrean, ze hori bai joango zala, sarera, oso pelota gatzak endu dau. Ondo, defentzan oso ondo Helene tanto honetan, Bai? Oso ondo. Oso urrun, hau bai? Oso urrun usuek. Bai horrane komodo dau, bai, behin helduta hankak ondo ipintzen badauz. Oin oso ondo bajatu dabe bai, barriro, ze ondo ikusi den jokaldi, ondo Irati bai, aukera hori izan, baina... Badabiz urdinek gauzak iten tanto honetan tanto amaitzeko, baina ez da hori lortzen. Baina bestiek oso ondo defendi duten dize bai.
min asko ingotze tanto honek, ze nik uste dut oso ondo tanto ona jokatu dauriela, bai ustuek eta bai iratik, biek mobidu daurie pelotea oso ondo, saiatu dire gauza desberdinak egiten, baina kriston defentza inda gero, usuek barriro arriesgau eta zabalera eskapau jako. Tanto oso garrantzitsu eta gogorra urdinentzako, bai. Batez be animikoki gogorra galtzea olako tanto bat. Hau ez zabaletara, baina, bueno, ane oso gustora dago jolazten. Bai, ane distantzia horretan oso ondo egiten dago. Oin bai iratik barriro bi pareta eskerrez, oingoan apurtxu bet gehiago bajatu da pelotea eta botea inda eta sarera joan da. Da, ontze bai ikusten da igual aurrera duzela botaten gehiago pelota. Irati ontze gehiago horrezketan horrien, lehen ez duz bota bat, ez ontze igual gehiago da jolazten horrien bai. Bai, behar bada igual aldatzeko apurtxu bet ez da jokatzeko modu edo. Hormabiko asko gauz ikusten. Bai, iratik emoten dago inesteko lagogorik anegaz peloteo luzeetan sartzeko eta aldauen guztietan oso ondo. Oso ondo Elene barriro txokora, bai, irati japurtxu benekatute bai, partidue eta beroak danari eragiten dutzie, baina bai, hemen urrin egon da eta Elene oso ondo ikusi dugu irati urrin egon dela eta eskerretik eskerreko orman iruterdi laugarren kuadro horretan zulua topa dugu, fasil. Beste hormabiko bat. Elduta bi pareta, Justo elduta. Da bera beste da bota. Bai. Olakoa da bera. Bai, egia da, bueno, nik uste dut momentu honetan bie da bizela, saiatuten... Aurrien jola. Bai, gauza desberdinak egiten, edo zabalera, edo txokotik, edo zehozer aldatzeko, partiduan dinamikak eurentzako ez dauka itxura honik. Bai, azkenen ja... zeira geratu diz, baina ja asko distantzia asko hartzen da benien edo tanto asko gaitzi galtzen bada zen ja eurek bezain itzezko igual aurrien gehiago jolasteko edo arriesketako gehiago. Bai. Dabitzentze, bai. Oso polite, bai. Arriskuek hartute, baina tantu oso polite da oso nahi dauk. Irati usuan umetan, denbora guztien, saiatzen horre tentzinoa burtsuen mantentzen. Danak dabiz aurrien jolasten, ontxe? Bai, aurreko jokadi bardin indutze, barriro oso ondo duzue. Bai, ontxe gustora hau ikusteako, gehiago sortzeakoz. Da, izten dauzain aurrien da anesta hiltzen eta Elene bez. Baina, bueno, oso ondo dabiz jolasten bestu bai. Nik uste dut behar bada, ez dakit, anek eta hor hainbeste arrizgetea oinazkea maieran atzean oso gustura ikusten jakon partidu peloteo luze horritan anek azkenean normalean aurre hartzen dago eta hor arrizgatzeak ez dakit ondo. Baina, bueno, dana dauz erasora hemen, Danak erasora hemen. Dana dauz aurrean jolasten, ane bezakoen sartu da. Bai. Ez dakit. Oso ondo Elene barriro txokora, zuloa topa daurian aurrean, eskerrareko ormari pegaute. Oin bai barriro atzelari peloteoan, oso ondo biek, pelotakada luzeak eta artezak joten. Aire usu ez dago goza bain beste, baina atzeko bizu, ane da iratea bizor. Bai, aspaldiko partez, azkeneko tanto gehienak ikusi dugu, tita aurrean eta dan arrematean. Nahi eta itxi dago Elenek, duda indau, egizan hor... Izan dan, Ez, bai, txarra mondau. Nik uste botea bai, ez dago bote zuzena hain, eta nik uste txarra izin dela. Eta Elenek hor bai eukinda aukera ona pala oso gertu pasabiako, baina nik uste bera bizta ona erakutsi dauela. Nahi eta itxi dago pasatzen. Zabalera oin.
Baina, bueno, hane ondo defendiuten da, haba ez? Hamendi baitzen. Bai, baina pelotakada oso luzea zan, oso urrin etorri da. 28, 23, ja, ez teuki margenik urdinek, margen barik geratu dire, ezin oparirikin, eta gainera arriskabin behar tantu elortzeko, ez teuki papeleta erreza mendik aurrera. Oso na! Ze polite bi pareta hor, Asko da bir larrizketan. bote lasterrean pelota ondino gorantza datorrela, bi pareta oso polite bota dago, Esan baperreza eta berak oso ondo indau. Beste bat esaten dut ziratik, beste bat esaten dut baina ez dakipa, olako askorik, olako arriskuek hartute. Ja, bueno, bitantoetara dauz be bai, Ogeta 6, 24, a ber, se pasetan dan. Ez que besti bez da bezko faietan. 26, 28 da uste dut, ez da? Bai, Bai, horregaitik esan dut ja margen bari geratu direla kasi. Hori kanpora doa. 29, 24, tanto baten faltan gorriek, denpora barriro urdinek. Bai. Apurbo ritmoa geratzeko. Baina ikusiko dugu ez teki gauza askorik aldatzeko, bai, hombre. Partidu eparo apurtxu bet, ia suertea dekien eta takadatxo bat iten daurien, takada 6 tantoko takada behar daurie ja. Baina ja ikuste zuen 29 gota lau ja desmotibitzen zara da, ja... Bai, ez da erresa, egia da, bueno, hemen daneri pasetan da, askotan asmatzen badozuz pare bat, eta, bueno, besteak bildurtzeko be aukera dekie, ja, tanto partidu irabazite ikusite, orduen saltzen dire bildurri gehienak, eta pasau alda, baina ez da erresa, gomara gainera, bueno, gaina oso ondo jokatzen dabiz azkeneko tantuetan bai Helene eta bai Ane, eta nik uste dut Helenek gustura bamaitu dauela azkeneko tantuetan eta gustura ikusi jako, tantu gehiago lortzen, defentzan bebai hobeto, eta, bueno, bere lehenengo partidu izin bada aurrean, partidu oso txukin dago. Lehenengo, ez daki, baina nik bai lehenengo bidarra ikusten da, horan? Atzeranek, Irati zazpiter bien, zabaldu apurtzizkerro martute. Bai, nahi taiten da hori, baina hanek hemen eskoiagaz be, bueno, astiro bada be, pelota sartu iten dago. Eta hortik arrizko edeko, horrezkerragaz, jugada be oso ondo egiten dago distantzia horretatik. Bai, Irati jatzien geratu da, ez doa airera. Atzeko jokoa berriro. Bai, bi atzelariek hor. Baina Iratik ez teko gogorik anegaz hor peloteo luzetan sartzeko. Eta aurrien jolaztuko. Bai, nik uste dut pelota aurrean sartu gure dagoela. Oin bai oso. Bai. Ederra tanto. Hori ez daki gure barekin deu. Bai. Eskualtza deu da. Bai, nik pentsatu den nahi eta bota dagoela, baina berez zuloa. Ez nik ikusi etzate hola naforra bat. Bai. Zuloa itxi da, baina nik uste saiatu da olakoatan, horran negaz pelotean ane oin nik uste oso eroso dagoela peloteoan. Eta Irati saiatu beharko zan, igual, hori, tanto aurrean sartzen, ez da erresa, baina... Oso ondo enpalaute, eta jazta, maitxu. Bukatu da partidue, Atxondoko beta 10, Larrabetxuko beta 5. Beraz, lehenengo partidue gorrientzako. Eta oin mutilen partiduan esperoan ikusiko dugu gertatzen da. Ia aukerari dekogun ez dakit harrapau behar dugu zen. Pelotariek elkarrizketatxo bat iteko edo ez. Usue.
Ezin da partidu irabazi, baina nik uste partidu gogorra eta dauen beroaga zuzuen, nahiko lanak eta behintzat gogotik indozu esala. Bai. Jolastu dugu ondo biek, honek atxondokoak indeuri partidu hona. Baina, ino guzo eta goz, eta berontxo honek segiten deurien. Bueno, irati, zu bebaiatzean, hanek oso partidu polita inda, ubi eskertiek indo guzatzean, partidu gogorra jokatu duzue, baina partidu erditik aurrera, zuek baino parik itxitxo hau inda hori ez igual, ze irakurketa egiten duzu partiduna. Bai, erditik aurrera hane hasia dominetan bebai, eta nik kosteate gehiago. Eskuma hasina saiatzen topetan, baina gero amaieran ja pelotagaz eskape egiten da zen, orduen ja imposible. Bueno, tamien mutilen partiduetan eta, zelan ze espero duzu, zelan ikusten duzu partidu, aukerari bai? Bai, irabazi. Bai, seguro? Bai, irati. Bai. Bueno, segidu mutile ganimetan eta beharko da horieta, bale? Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, neskak, zorionak bi hori, leheneko puntu emondotzezu atxondori, eta partidu oso gogorra, Helene, zuretzako ez dakite aurrean zelan ikusi dozun zure burue, baina gu kanpotik batez bedigarren zatien oso ondo ikusi zaitu. Eskerrik asko. Zizena partidu zaila, normalien atzien jolazten dut, orduen izena komplikau. Bueno, baina badinozut aurrean hasieran egie da purtsu galdute igual ibilizarera, baina bukaeran defentzan ondo, eta txokoan be, bueno, hain dozuz batzuk. Ali izendan hain dut, eta han edeuko ondo jolastu dagoena izendala. Oso ondo han eta zu atzetik eta egizan eroso ikusi zaitugu. Oso komodo atzetik, oso ondo enpaletan eta laguntzen Heleneri bebai, aurrera bajatzen apurtxo bat, zean ikusi zu partidue. Bai, gustora jolastu dut, eta Helenegaz batera super ondo moldatuna, egize da hori, azkenean guk dominau izen dugula, eta hori, ondo, orokorrean oso ondo, egize da honek beba egin jarrasko dekiela, eta helburu izen da apur bat matzaketi eurei. Eta pelotak dagoen beroagaz egie da bebai, pelota bakarragaz jokatu duzue partidu guztie, botea, karo, olako beroagaz pelotak bote gehiago hartzen dau, eta aurrean jokatzea, gatzagoa da, olako bote gehiagoko pelotagaz, Helenezu. Bai, denpora guztien jane indoste pelotak, egiten dagoen beruagaz, ezin dizen dut ondo jolastu. Bueno, eta bain, mutilen partidurako, ja punto bat berreskuratu duzue, oin ze espero duzue bigarren partidurako, zelan ikusten duzu partiduean, Pur bat zaie, baina, bueno, aldabie. Ia irabazi edo behintzat eurek baino tanto gehi zeiken da bien zen, así que... Bueno, dutxara harin, edo dutxa guarik, sarri mutile ganimetan eta suerte. Esker. Bueno, bigarren partiduegaz hasiko gara, mutilen partiduegaz, gogoratu lehenengo partiduen, neskan partiduen, atzondo irabazi dauela, 30-25, beraz, ordeki marka txapela irabazteko 25 langa hori izin behar da, edo batzuk pasau, edo besteak, hortik azpitik geratu txapela
txapela irabazteko. Bai, berez ez da emaitze holan oso larri edo, nahiko bardintxu amaitu ere, orduan aukerak, larratxuntzako aukerak badauz. Baina, bueno, egizan kosteko da horri buelta motea. Bai, partidu gogorra, espero dugu mutietan, ez? Jone, lehen komentau dugu, mutietan normalean gomaz partiduek eta gehiago luzatzen direla, eta gitxitxoa garrizgatzen dela, eta aurreko partiduko markadora ikusite, bueno, pues, parekatute joan eskero bi bikoteak eukiko dauriela aukera txapela irabazteko, ez dugu espero mutien partiduen jugada askorik ala. Bueno, igual Facundon partetik igual bai, Bai. Larrabetzukan horrela izen partetik igual bai. Beren ziatzelari ze da, baina bueno, aurrien be ondo moldatzen da. Bai, eta oso agresiboa da, ganera. Bai. Jokatan da oso agresiboa, eurrera asko iten deu. Esteko asko, baina... Bai, oso mobido da eta berez jokatzeko erande oso agresiboa da. Baina, bueno, Imanol esan duen moduen, finala izen da eta gomazko finala izen da segurazki partidue luzituko dela, ez? Normalean luzitu iten diez eta holako emaitzeiztuek eukinde eta finala izen da, banakiak. Bai, bi bikote oso desberdin, igual, jokatzeko moduen. Behar bada urdina Larrabetzukoak postura bereziagoakaz, gomara eskauzain oitute hemen horrelako posturakin jokatzen ikusten. Atzelari postura berezitxu ere kostabe bai, eta oso ondo zabaltzen da pelota. Bai, ikusten da, ez? Iñaki Armendia atxondokoak postuek azpititeko zela, joko klasikoanak. Eskuz igual ibilitako segurumetan eta horrek seguro, bai. Eta horrek posturak asko gertan didez, eta larratxun partetik bai Joanes Kamara atzelari eta Facu Maldonado goitik eta asko sartuten, ez? Eta izan oso postura ezberdinak dizela. Narrure jolasten da normalien. Claro. Fakuk eta Joanesek orduen bai, noteitzen da postura desberdina. Bai, eta horregatik eta igertan da horre posturek, bai. Eta hori, ez dugu, ez? Iñaki Armendiak atxilariek atxondokoak, azpitik emoto txepelotari, eta emoten dugu esfortzu horik edo jokatan duela, ez? Suabe eta oso komodo, ez? Igertan dago. Bai, itxure guztia dago berakola jokatuko dagoela parti guztie. Bi esku oso ondo azpitik, altura hartu, eta itxaron apurtxu bet, Larrabetzukoak ia segiten dauen esperoan, eta bentajatxo hartzen badaurie, egi esan kostauko dut, zero gomara hori pasatzen da, ez, askotan lehen komenta dugu. Takada, osea, diferentzia apurtxu bet hartzen badozu, atzetik datorren antzako ez da erreza jokatzen, ze asko arrizgatzen badozu. Normalean faietako arrizko handi izaten da gomara, eta buenara jokatzen bakarrik, pues igual ikusten dozu ez tozule dinamikarik aldatzen eta ez da erreza. Bai, azken narrure joku harina da, peloti harina da, kanpora pelotak gehiago doaz, gomara remontetako kostitzen da. Pelota, por cierto, nahiko motela momentu. Gaur komentu dugunen aurreko partiduen asko berotu da, eta bote hartuko da honek igual bai. Baina momentuz ez dago bote askorik ez. Pare bat, tanto pastan dizenien hori ja peloti. Temperatura, frontiko temperatura altu eta berotuteko euko dugu, bai egia da, Imanol esan duen moduen, partidu azteko pelota nahiko asikutxu eta bajutxu emoten dugu, bai. Larrabetzutarrak, por cierto, suposatzen dut, planto hortzen daurienean, pelota aldatuko dauriela, eta honek seguramente pelota bellegi ekuiko dauri, ez da, gomara asko erabiltzen duen pelota bellegi hori bai. Bai, eberi, igertan daki, ez, posturek eta eurek agresiboa bati ez, eta partidu motelean eta partidu luzean, bestak, atxondoak partidu luzean komodo da bizela, komodo hau eta pasentzik iaugaz. Betzuta dute larrotxukoak harina gure dure ez tantuekin eta partidu harina joan daiten pelota atara. Bai, izan Arkaitz aurrelari gorri oso pelotari luzea da, baina bueno, horrendik urdina jokatzeko modu bai askotan kontagia egiten dago, eta momentuz eskabiz ikusten oso pelotakada luzerik eta eskabiz ikusten.
Bai, esan dugun moduen, ez? Narruzkotik etorri eta goiko posturek, pelotazo raroak, eskerreko horma bat eskertie, bestea nahiko berezi jokatan, agresiboa, Fakun beti airez eta nahiko ezberdin edanez, hori kontagio egiten dela eta azkenean... Guztiot ez da hori la pelota bila, bez? Pelota bardina da, bai. Nik uste igual itxauten da bezala berotzi peloti, goman pelota otxabas jolasti ez daba, pero komodoa. Txoko. Eta Fakunek tanto derrein dugu, ez? Bai, postura berezi horretan ondo manejatzen da, oso ondo manejatzen da, eta egie da, argaitz moduko pelotari bat, seguramente ez da oitute holako postura deko zen pelotari baten kontra jokatzen, eta bueno, kostetan oso ondo oston duten dago jokaldie, eta nahiz eta hanka bizkorra deko zen, ez dutze denporarik eman. Gana, goiko posture hortan, induzu hormabiko pare bat, ondo igerri dutxe arkaitzek, bai, oingoan txokora oso ondo indeu, eta azerte indeu. Horan faioa harina autorko diez, eta faio gira autorko diez, baina... Eta Fakun berba eta berba, Argentinoa dela erakusten, epaiegaz, ikusleakaz... Eta niño bibigoaz. Danak arregla. Eta partidu hasi barri. Bai, tentzinoa gora iten badau, hau... Oso nahu, bai. Eta oingoan behazerte bindeu, eta tantu bi segiduen oso ondo, Bai, momentuz pelota oso ondo da, nik uste berarentzako, arrizketako pelota hona da, momentuz ez dago boterik hartu eta hor jugada ondo inezkero ez dago denporarik emoten. Bai, eta pelota berotu duten danean, behari paseko etxe fasila hau, eta ontxe bote askorik ez tekonez, jokoan gehiago sartuten da, ez? Hala eta guztiz ez dakit pelota asko aldatuko dagoen, ez? Bero, gero ja oso berotut egon beharko leuke, ja, bita hiru dagoen beroagaz, berotu behin osaurien partidu hasi baino lehenago honegaz, eta ez dakit oso pelota motela da, eta nik uste Fakunentzako pelota ona. Bai, aurrien amaitzeko, obio deko. Azkenien peloti oso bero badagoen arindoa kalera, kanpora, pelotia. Eta partidu harinean eta partidu berezien, epizote Larrabetxuk irabazteko asko dekola. Partidu harinean eta partidu raroan eta pelotazo okerrak azta, komodo dauzela, ez? Joko klasikoan baino. Eta atxondokoak... Bai, atxondokoak alrebez, ez da? Atxondokoak alrebez. Horixe. Arkaitzeko inde bai pelota galdu da, normalean berak pelota horren ipintzen dago, eta gorri hori txakie komodo ikusten. Eta duan betxokora goiti bera, oso ondo Fakun, barrio betxokora, argentziko oso ondo atara deu. Eta pera gormadikoa. Kontakia egiten da, ez da arkaitzeko baina nazta egiten dago. Fakuneko nazta egiten dago. Eta zuretan indozunen, nazte horretan, nik uste garaile, Larrabetzu urten aldo. Eta horiek arten partidu gorriek holako joku klasikora. Luzea, pelotazo luzeak eta astiro hau bai, baina luzeak eta... Bai, kontu dut dizela eta hasi arkaitz pelotazoa luzetuten, atxera eta bai Iñaki atxeratu, eta apurtzot patxada sartu dure, ez? Ikusi horrelako, horran eurrean ibilite gora eta bera, Fakunek mi handi ditzen duela. Bai, baina, Joan ez ebe bai asko aguante dut batzien. Asko jaietan bez, orduen Faku hor segitzen badauen da Joanes altzetan segitzen badauen joko politzat dagoen. Aire hartzeko zan hori, egin aldatzeko baina beran duen bidarkaitz. Dapito dut Iñaki apurke berelekure doala eta... Kanto hau igual, ez da, klasiko txoa hau aiziten dabil. Pasatzen itxi dago, baina... Zestiz ondo ulertu. Ulertu ez. Eta lehen esan dugun, eskerragaz, eskerroko ormea sartu, atxetik ibili, pelota bat ondo gozo beste batez, eta azkenean utxik ez teurein, eta bat zerteu, eta... Tantoak enredetan... Bai, momentuz partiduen dinamika Larrabetzu markatzen dabil, bai. Argi eta garbi, bere terrenoa dabiz jokatzen, eta terreno horretan, bost eta bi, momentuz
aurreko partiduko aldea janda dekotzeia, osea, emozioa dekogun txapelan bide joateko. Da pentseguna baino areina odoaz, bai. Bai, nik partidu gogorra espero, osea, luzeago espero. Bai, normali mutilek dana botaten da behatzera, da hemen joku aporba gauz ikusten por lo menos. Fakun jokoan asko sartuten, eta oingoan beste hormadiko bat airez, eta tantu ederra. Ostondo ditun da jokaldi hartik, oso ondo ostondo ditun da jokaldi hartik. Eta... Bai, eta gorriek ez daki ondo, nik uste dut ez da irakurketa honain pelotan abe bai, de hecho, mutien gomazko partidu iziteko, duko guz laurek zazpien barruen prácticamente partidu guztien, eta hori da nik uste larrabetzuko hariko meni jatiena. Bai, eta petxo dute hasikera hontan komodana larrabetzu dago eta Fakun be batera eta bestera eta oso ondo dabil jogatan. Bai, Eta dinamika espada datuten zuinio zindu moduen Imanol, atxondo gatze dugu partidue, eta beste tantu Beste barriro arkaitzen enredau da, bai, Fakun aurrean amaitzen saiatu da, eta dominera pasau eta beste tanto ordin bat, bai. Nik uste momentu edukiela denpora eskatzeko, ez da hori momentuz denporarik eskatu, baina ja 7 eta 2, de hecho uste dut aurreratu direla 2 eta 1 gorriek, eta azkeneko 6 tantuek urdinik izin direla. Bai. Eta esan behar da, Atxondoko klube, urte askoan egon dela, Atxondo oso herri pilota zalea da, beti izen da, txikitsue, baina oso pilota zalea, eta urte batzuk egon da herriko klub barik, jente gitxitzu eta, ez da eureuki klubik, bertakoak kanpoan jogatuten egon direz, eta urte gitxien, finaletan ikusten dugu. Pozutuko da, benetan oso... Bai, aurretik aurreko partiduen komentatu dugu, ez da palagomak, ez dugu esango momentuz oso indartzu dagoenik, baina gero eta jente gehiago animetan da, beste modalidade batzutakoak, eta gero eta jente gehiago animatzen da biela gomara jokatzen dugu. Atxondoko klupe, neskan klupien ez dugu asko ikusten. Iguale primeran dolan ez dugu ikusten, ze hemen Atxondo jolasten dugu, hemen jolastu benen lehenek hor jolasten dugu, Elorrizoko. Elorrion jolasten dugu, gero. Baina neki adibidez bai jolasten dugu, bere Nebiegaz, uste dut, ekaitzegaz, Atxondon ez da. Bai, berez klubik esan ez egon, hasi izan jokatan Elorrion, alboan, eta horko klubek segidu dugu, ez? Bai, Atxondo beti da pelotari, eta, zuke Imanolek esetuko zen duen, zu baino nagusia bak Atxondoko pelotari ilustre asko. Bai, nik Atxondon asko jokatu dut, bai, gaztetan, profesionaletara pasau arte, asko bai, umetan eta hori lehen asko jokatzen zen, bai. Han eta arkaiz detoz, aurten ez dakit ze klubetik jokatu daurien, baina pasadan urtean Jurretatik jokatzen zaurien. Bai. Aurten ez dakit batera jokatu daurien, baina hanen mutiekin jokatzen dau, eta aurten ez dakit zenbagarren mailan apunta diren, eta ze klubagaz bez, baina bai. Bere lehenengo faia da ustat. Hemos fijado barriro pelota aldatu da bien, ez? Ez dut uste. Ez, pelota bardinagaz da biz. Atxondoa bereleko hartu daure eta, petxat... Luzia bai distantoak. Bai, badoaz apurka, eurepe komoda egoten. Bai, nik uste partidu gogortuko dala, seguro, naiz eta Maldonado aurrean asko saiatu eta partidu enredatzera joan, Gomara derrigorrez, normalean derrigorrez gogortzen dire partidu, luzea eta paliz hartuko dauriela, ideia seguro. Por cierto, Barakaldo apurtxu eta seguru hori begire, kontaiguz bat zelan dagoen nahiko partidu... Bai, ontsa herri hartukoa, egizan, Barakaldo, oso pilotari desente eukideuz, gero urte batzuk egon da pilotari batik, eta azkeneko urteatan, azkeneko 2 urteatan, egizan apustu fuerte egin duela pelota gaitik, bai klubek eta bai udaletxeak, eta egizan, asteburu kargau edeko
Gaur goma asko finalak, Interpolosa, bihar goizean eskupelotakoak, Zeanuri eta Markine, eta gero atxaldean pala motza, ez? Arruntza eta Sestao. Bai, Barakaldo, bueno, nik de hecho urte asko urte batzuk jokatu nauzen hemen Barakaldoko, bueno, de hecho esango neunke ez dakit inauguratu gendun guk. Badakizu ze urtekoa dan frontoia? Ez dakizu. Ostra, ez dakit, bai... Ez guk Espainiako txapelketa jokatu... Bai, eraiko barri, Espainiako txapelketa jokatu gendun hemen 92. urtean. Zu jone... Niño. Ondiño, proiektu bez, ezin zu. Eta nik uste dut Espainiako txapelketako klubeko, orduko garaian Barakaldo oso gure kirola oso klub potentea zen. Klub potentea zen, bai. Eta Espainiako txapelketa irabazi gendun hemen, uste zara 91 edo izango zen, eta nik hasiera baten Sestaon jokatu gendun, kontratzen gendun, baina nik uste 92. urtean edo frontoi honen inaugurazioa ezin zala. Bai, nik uste baietz, nau seguro, baina begiratu dugu. Bai, eta hori, eta izan postuteko adala, azkenan Bizkaien, bai, eskerraldean da lehen afizino handie egon da dau, txapelketa garrantzitsuek eta peloteri garrantzitsuek, azkeneko urteatan bajatu inda, desente, eta bueno, apurke badoa aurrera, biziko finalatan Barakaldo, Gaiartak, eta parte hartu dure, eta finalan baten edo beste badauz, eta bueno, apurke badoa aurrera, eta udaletxak eurepe, lagunduten dabiz, eta pizza dut, postuteko dala, dinamika hori, apurke perrasku datu dala, goranzko dinamika hori, eta ez da askotan Barakaldo edo Gaiarta edo Sestao bai, beti, baina ez da asko relazionetan pelotako afizinoari, bai egizan bada afizinoa, eta apurke fitxak eta baduaz. Eta holako eventuak ekartea laguntan dugu. Komentatzen dugun moduke, azkenean instituzioan eta laguntza eta implikazioa guztiz beharrezkoa da gaur egun pelota ez bakarrik pala, nik uste modalidade guztiek ez hor beharrezkoa dekogu instituzioak eta danak multza burbetiteaz ez da erreza gaur egun dekogun gizarte honetan eta gure kirol berezi hau aurrera eramateko laguntza bari oso zaila da. Azten gana heltzea eta ez da erreza. Bai, badabiz eta apurke, baina asko kostatzen da. Eta hori bai gusten gabiz, bai federazioan eta gero beste federazioak hasta konbentetan, kirol individualak eta oso gogorrati ez. Eta edade batetik aurrera, 12-13 urtetatik aurrera, asko kostatzen da ez. Bai pelota, bai txirrindura ditza, bai arrauna, oso kirol individualak oso gogorrati ez. Eta asko kostatzen da, eta zuin diosun moduen instituzioak, klubek, udaletxeak, gobernuek, diputazioak, danak era batera arraun inde, pentsa dute atako gura apurke, bai, intentzio hori dago eta espero dugu. Gaur hemen gugaz Carlos Sergio atxotegi dau, diputazioatik, eta hori be, seinale polite da, bultza egiteko prest dauela, eta federazioatik asko eskertan dugu, instituzioak babesa mote oskuen ez, eta hori be polite da. Eta Jone, apurbete neska eta pelota lotura, hor bai, nire garaitik ez dut esango, zenbat aldatu den gauza, gure garaian oso jente gitxi, oso neska gitxi egu esan pelotan, eta gaur horrek hori bai aldatu dela. Bai eskuz eta bai palas gerota gehiago zauzi hor burrukan, eta klaro, normala den moduen nivela be gerota altua. Bai, eskuz bai ikusi da, aldaketa gehiago, gehiago agertzen duz telebistan, hola Txarrizabalaga, Maialai eta holan, baina, palame bai gerota neska gehiago gauz, gerota laguntza gehiago dekogu kluben eta aldeti, gehiago atentzio jartzen gutan bai, gure iritzizea kontuten hartute bai, eta nik bai ikusi dute, nik bai notetat aldaketa bat bai gizarteen, da pala munduen bai. Imanunek hori desarroi hori edo ontxe be fakunek tatu oso politen dugu.
Eta hori, komentan egon gaina, Imanoleko perspektiba handiena, ez? Imanol dalako tarrena, ez da? Sortez edo zoritxarrez edo ez dakit, bai, perspektiba handiena Imanoleko, eta berak esango esku zelago perspektiba ikusten dugu, bai egia da, aldaketa handi egon dela, azken aldien, eta ikusten dugu oso sarri edo askotan ikusten dugu, ja neskak pelotan, eta normalizita dau, eta gero guk federazioak ikusten dugu fitxepeko korantza zela eta hori postuteko da. Bai, bueno, egia Igorreko klubeko arduradun edo. Eta kirol arduradunen azkeneko, ez dakizen bat urteria dara zen, 10 bat edo. Eta momentu honetan, behar badan neskak palan, dekoguz eskuz dauzen beste. Osea, 25, 30 bat neska dekoguz, 17 urtetik berakoa danak, eta bueno, horre asko engantzetan da. Egia da nik uste pala oso modalidade hona dela frontoirako, ez dakit errezagoa dan edo ez, baina bueno, hasieran behintzat ez da pelota eskue bezain gogorra, eta nik uste horrek asko laguntzan dagoela, eta umeak frontoiran dugu zen bitartean, urtengo bide pelotari bain eskat bain mutiletan, eta nire garaian pentsaizu, pelota eskuz ez dugu neskatan nik ez dut ezagutu nire garaian ez zegoen. Neska bat egon zan, por cierto, niño jogatzen da bilena, Maite Ruiz de la Ramendi. Horrek nigaz jokatu dau, nire kontra jokatu dau pelotan. Bai. Bere gunean, bakarra izango zan. Bai, bakarra. Grauneko finala jokatu genuen alkarren kontra Alebinetan. Bera Ruben Belokigaz, kriston nivela euken neska bazan, orduko garaian Alebinetan neska izinde inderra asko euken. Eta nafaintzaizu Nafarrotik, bera aukeratu zaurien, baina oso datu bitxie da hori eta bakarra izango zen urteatan, seguramente. Ruben Beloki mankoa esan izango? Ez, claro, pentsaizu, baina Ruben indiskutiblea zan garai horretan titular, baina gero beragaz jokatzeko bikote bat behar zan, eta Nafarrotik Maite aukeratu zaurien, bai, eta nivela. Baina, bueno, hori bitxikeri bat baino ez da, baina azkeneko urteetako nivela, bai palas eta bai eskuz neskatan asko igonda eta postutekoa da. Lehen ez gara ez dugu komentu, lehen pelotia portu dela. Motiena da kamizin dabe, kamizin dabe la pelotia. Bai, partidua iztu indogu apurtxu bet, baina, bueno, 11 eta 5 edo 6 doaz, zemendik ez dut ondo ikusten? 5. 11 eta 5. 11 eta 5 urdinek aurretik, beraz dauz horre aurretik lortutako distantzia, neskak lortutako distantzia horretan partidue parekatute eta txapela ondino parekatu dau. Baina mutien 25 izen da, neska zenbat zetan dutara tekniko bien. Ez, mutiek 30 bai dire. Bai? 30? Así que jone preparau ondino, normalen iten jatzune baino luzetxo bingo jatzu. Baina, bueno, nahiko partidu dinamikoa doa, nik nagoen espero egie da Fakuneko aurrean asko baldintzatzen dagoela jokatzeko modue. Eta bere terrenora ekarri dauz apurtxo bat. Erritmoa bera dabil jartzen, aire asko sartu, pelota asko mogidu eta asko egertan da. Partidu harina uroa eta, bueno, ez dakit gero aldaketan bate egongo dan jokatzeko eran eta partiduen bai oinarte egizan oso ondo ari jokatan. Oso ondo zabala topetan, nahite botatzen antza. Bai, eta Joanes bere lekuen, Gauze berezi eta garraro horikin barik, beti bere lekuen, pelota aldana normara. Bai, aguanteu, fallo barik eta serio, Fakuneri, apurtxu lagun moduen asko laguntan eta serio jokatzen. Oso serio, itxaroten argi dago itxaroten dauzela, hor Fakun sartzen danean ritmoa eta jokatzeko modu aldatzen eta bitartean bera pelota asko sartzen eta aldan neurrien eskerreko hormatopetan eta 12 eta 5, ondino partidu asko falta da, baina, distantzia sartu da behia. Baina distantzia purtsu eta hartu da bai. Ege da, Fakunek aserte dut ben moduen bestera bileke, kale bileke eta bentaja hau galdu leikela segundu baten. Baina, izan oinartekoan bera bilonena izeten eta izan
polite da hola nik uste, agresibo, alegre jokatzen, bera beti disfrutan dabilela. Bai, ez da partidu pesau bat ikusteko. Izan. Barrio naztado, barrio bere lekure hor behar da, eta bere jokatzeko zelari gorrie. Barrio baina txokora arrizketan saiatu da. Bai, saiatu dena gero karu urten dago askotan, eta ez da egite... Bigarretan da Fakun oso komodo dauela, aurreko joko hortan, nahizte arkaitzek pelote eduki eta tantoia ingure eta arrez gau, esan behar da Fakun komodo dauela, esan lehike itxeoten dauela jokaldie berak parte hartuteko. Bai, inkomodo, arkaitz ikusten dut oso inkomodo, ez da asmatzen zelan jokatu, hartzen dagoenean pelota saiatzen da Fakuneri jokatzen, baina eskerrera be asko jokatzen dabil eta Fakun hor eskerragaz oso peligrosoa da, behin heldu eskero gane ez da errez asmatzen gero zer gure dauenin eta arkaitz oso deseroso ikusten dut. Bai, atzelari aguantetan dabil, behintzet. Ez dau fai askorik eitzen da atzeko dan aguantetan. Eta, kuriosidade bitxekiri moduen, Interpolo esan, esatarien maila kontu hartute, esan behar du, bierre Pedro Mari Goikotxea esatari moduen, ez da egite... Jubilaute dauela, jubilaute, Gugana pelotea. Bai. Bier Pedro Mari datortzi orduen. Bai, bier goizean Pedro Mari ongo da. Bai, pelota partiduek oso pilota sale da. Bai, oso pilota sale da. Ni beti ezagutu dut, frontoian hori, por cierto, atxondo zailin ongo badan. Bera izen lezamakoa. Lezamakoa, bai. Ani bete lotu, ze Garzia Ariño Tarrakaz. Bai, oso tratu estu dukideu. Oso tratu estu dukin dago, eta horren... Bai, horra atxondo frontoian eta goiko frontoian ordu batzuk eta sartute dauz. Eta, azkeneko, bizimodu guztie, kirol arloan, kirol arloi lotut egonda, pilota txerrendu daitza, boxeoa, eta, esan behar da, hori handi dela, Pedro Mari moduko, personea, gugaz etortea, esatari moduen. Guke asko ikisi beharko dugu, kosteko dugu, eta ikisite antziko ez da izango, Bueno, hori da purtsu bat lehen komentau duguna ningurun, ez da, azkenean bultziteko, danon bultzada behar da. Pedro Mari moduko persona bat ekartzea eta hemen egotea eta jarraitzea kirolari eta gehiago pelotari lotute, oso politea da, eta eskertzekoa, claro. Oso politea da. Bera beposik etorriko da, seguro, Bari pelote asko eskue bat ez be, asko. Asko guztan dago eta asko guzti izen dago beti, eta... Zabalera. Ostras. Horreta, bai. Baina Barrio harrapa dau despistaute, oso jokaldi gatza zan. Eta Barrio harrapa dau despistaute apurtxo bat. Bai, ze aurrera botaten dauzenak fuerte botaten dauz, orduan ez dutxe moten denboria. Eta Larrabetzutik ez dakit jokatu bat du, Erlaz Garzia taldean egonda. Bai, uste baietz, Eta, urte askoan ikusi dugu Erlaz Garzia Joanes bikote inde frontoiatan. Bai, da Mikel Artarazze gazte, Eta Mikel Artarazze, egi. Hori, komenteu, askotan jokatu dure, Larrabetzutik, eta, kopa edo txapela parte zatitxu bete horientzako joango da. Bai, nik uste, Uste, oengo Interpolo zeme partidoren bat jolastu da bela. Bai. Da, Joanesen oso lagune dabe, bai.
harreman estuek, orden supongo que frontoien bai ondo moldatuko izela, beste batera. Esan behar da hori, olarretan hori, lehen eskue izen zan gehiena, bai azkeneko urteatan, batez eure bultatute, bai Erlantze Joanek, gero Mikelen laguntza, eta bueno, bai egiz izan oso talde politen deure, eta gero igertan da, hauntxe bitu non dauzen, finalean, eta horren, erru zati bet eurena da, finalatan egotea eta txapelketatan goiko partean egotea. Bai, izan erlik beti intentu asko mobitzen, partiduan atara eure bai mobitzen, da bai euren esker superklub politzen dabe. Ni indela 3 urte sartu nintzen klubera, baina bueno, oso gusture. Palagaz beti superkomprometidute, izan. Pronto llega sobre todo. Bai, egia esan, eske kompromisoa fundamentala da. Bai. Jentea askotan, gero askotan, bueno, suposatzen dugu jentea baloratzen dauela, baina lan asko egin behar da, jentea eta klubek eta aurrera ataratzeko ordu asko sartu behar dire. Eta pasiño puntu bat bai. Espaiatu guztetan eta espaiatu pasiño puntu bat oso gaza da gauza funtzionetzea eta gehiago olako historia. Eta herrietan olako dinamikak sortzea oso mozgarri da, eta nik uste jentea ganera oso gustura hartzen da, azkenean erak hartzen duzu frontoira, behar bada frontoia gaz hainbesteko lotura eukin ez da buena bebai, eta... Bai, dudu berik, ez? Askotan etxean ikusit joan gara frontoira asko, herrien olako dinamika positibak egon da, lagundu dugu da, eta... Beste tantu oso polito. Bai, 15-8 eta benetan Maldonado miniten dugu. Bai, kolore urdintxu hartzen dabil partiduek eta txapelak, eta txapelak apurtxo dugu bai. Ez dire kapaz buelta moteko eta Maldonado apurbete aparte izteko, eta azkenean beti topatzen dugu aukera jokaldie edo zer berezi egiteko. Bai, dinamika hori atxondokoak ezin dugu apurtu, eta, ostantu batzutan, beste izile bat dekola jokoak, Maldonado pelota joten duguna, eta jokan sartzen danean, benetan miniten dugu, ez? Arritzen doztena da, atzondokoak esataratzea pelota bizitxo egongo da. Edo bentsut pelota aldatu ikusteko, Bai. Joko aia zenan aldatu lehiken, apurtu eta euren favore joteko, ez? Bai, leko guz ontxe, pelota gapurtxu beluzetxoa baina leko guz laurek sartute horre zazpien barruen, bai. Zazpien barruen eta botera jokatzen asko, ez da atzelari hemen hankak sortzien aire asko jokatzen da bizeni. Ez gauzo ditute. Oso bitxe. Eta ez direz pelotari laburre, pelotari luzea, biek. Bai. Atzondokoak biek, luzeak, bai. Barriro, beste... Nik uste ja ez dakizela zelan atara partidutik. 16-8 eta apurke badoaz. Bai. Gero partiu bulta asko moten deuz eta ez dakizu, ez? Dinamika hortan larretzuka komodo. Bai, eta ja konpetitzen ohituta dauzen bi bikote dire eta nik uste dut ez dut uste nervioa azkeneko momentuen traba askorik ingo dutzienik eta kostako jaki, nik uste dut mundu gaudela gorrieri holan jokatute arrizketan gatz duzen dut. Eta fakun posik, ondejatan da tozparez eta bera posik? Hor guzture dago, eta beste opari bat. Atzelari gorria ja desesperetan hasite dau, aurreko tantuen bi pareta bota dau, oin gora... Aurrelari zebe aurrien dau jokatzen, eta... Urtetaiako, azkenean gure barik eskure motetxo. Orduen fakuka probetzetan deu da bueltan emotetxo. Ezin da iztu, atxondok abantaia dekola, lehenko partidu irabazi deu, bostantuen abantaia dekola, eta nahizte behatzi tantu azpitik joan, bostantuko desventaja da, eta hau herriartiko da. Ez da beste. Baina txarna, nik uste dut, tanto... Bi diferentzie baino da partiduaren dinamika, ez da, nik ez dut ikusten... Nik uste dut, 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 nik u
gatz ikusten jata topetea bain zelan aldotzen niri dinamikari buelta emon, bai. Berez, goma ez da holan takada handien, atakada handiek egiten dizena, bai egia da zuti duzun, dinamika ez da atxondo gantzago oso positiboa. Bai, bueno, behatzi tantu diferentzie, bai, bostekoa da lehenko partikoa eta lautantu dure dauz, orduen... Bertan dauzela. Lautantu, ez da asko. Bai, bertan dauz. Hau da gorri gure dauden partidua burtsu bez, pelotakare luzea aurretik eta hori... Agolako partidu motara oitute dauz gehiago. Klasikoa, pelota luzetu, goitik eta guztien da fakume, neste txarto jo, suabe jo, amama itxi, tranquil dau, eta hor dau, ontxe, oso ondo argaitz. Oso ondo argaitz, hiru bi pareta segiduen, ikusi da bai, errebes. Eskastu edeko, baina tak heldu eta buena. Eta kasi enredatzen dago, azkenean amaitu behar izin da, asko arrizgatute eta txapan gain gainean itxite. Fakuri kantzete ikusteako. Baina, bueno, hau da berari guztiak ez da, burrez de, Le encanta. Soman papel hori oso ondo eta erreziten dago, berez urtetzen jako. Auskari, bezarka bat emotxe, tanto esartu eta bezarka da emone auskari. Hori tanta sartu da, pikeu segimen. Atzera etorri behar nahiko lan, partidu luzatzen eta ja purke pelotari be kantzetan hasite, beroak eragin asko ingo dutiera. Eragin asko ingo dutiera. Da fondiak itxure politikoa, Bai, fondia oso politikoa. Moten dago, jokaldi horregaz ez dauela zerriten, baina enreda egiten dago, oso berezitxu da. Eta asko arrizle bali be, ekin, azkenan, joko aldatu enrede dugu eta... Bai. Oinarte bentsete, funtzione, dutxe, desente. Kanpora jendatu. Bai, nik uste dut ikusi da horiela edo saiatzen da bizela hoin apurtxu bat behintzat arrizketak orduan Maldonadori eskoia topatzen, baina atzelariari bota duzen biek kanpora joan jakoz. Bedantze denbora eskatu da gorrizak. Bai, 18 eta 9 eta, bueno... Partiduen dauz. Partiduen baino finalean behintzat ez delo. Hori da. Finalean dauz. Txapelketan badauz, nahizte partidu ez irebazi, hau, txapelketa berezi da, dagun moduen herriek parte hartzen dau eta herriek irabazten dau eta galdu iten dau. Orduen, nahizte partidu galdu, txapela atea da helburu, eta behatzi tantun diferentzie bostekoa dekie atxondokoak, lau tantu diez, lau tantu esan dugu moduen bertan dauz, dinamikea ez da honena, egia esan. Bai, ze formato polite da herri artekoa, niri beti gustau izinete asko egie da, gero gauzak behar bada gomaz adibidez, gauzak gehiago bardin duten diez, eta eskuz adibidez, arrisku gehiago dau moda edo kategoria edo maiatakoren baten edo aldean ditxo bagotea, eukizeinke kadetetan bigote oso ona eta besteak oso txarra eta hor batzutan partiduek apurbe desorekatuta urtetzen diez, baina gomara nik uste gauzak asko bardintzen direla eta gomak hori deko, seguramente tensioa, markadoreko tensioa eta txapelaren burruka horretan eta errezagoa da mantentzen eskuz baino. Bai. Injarrak azuelteiz.
Eta barrio txokora, eta... Bai, eta barrio hankartean sartuako pelota, eta horren moten dago ez dauela eserriten, horrek ez dauela barrio zetako bez, baina horrekin liatzen dago, bai. Eta bera bil, eta gero, Iñaki, bera bajatu, bostera, zazpiter sortxire, bostera, zazpiter ordai bueltaka, eta ontxe be, hormara sartu, eta tanto egin dugu. Meritzi eta behatzi, amartantun diferentzie, bai, ja, apurke gehitxo, ja, apurke... Eta goeta marra urbilau da. Bai, oso urbil. Baina, bueno, hain niño, edo zer gauzal da pase. Bai, baina sendo ikusten direz urdinek, bai bata, bai bestea, opari gitxe egiten, egia da... Fakune naiz eta asko arriesgau, faio be oso bitxin dauz, honek besteak tantu elortzeko arriesgau behar izin dauri eta Joanesek atzetik be bai oso bitxi. Bai, oso azetzelari segura da, bera. Sendo ikusten dago. Bai. Gorputxe be badeko pelotan iteko, Gorputxe be badeko. Atzera Iñakik, baina ez nahi bezain atzera, seguramente. Eta Fakunek lauterritik aurrera dozen pelota oso danak edo gehienak danari egurre moten txie. Bai, batera edo bestera. Iñakik beste bat, eramateko pelota eukin dago, baina txapara joan jako. Arkaitz urbildu da Iñaki gana apur beti animatzen dauen, berro apurtxo batin, haber zerin laurien edo. Azkenen atxendeketxe ataketan me bai ontzen, eskaldu zen. Da, kuriosia de moduen, esan behar da, txapel gehien dekoen herrie, ez dakit ez dagoet ez datuek hemen, bai ermu da. Ermu? Interpol ozean, herri artekoan, ermundeko txapel gehien kuriosoa, bere denporan... Eskuz ez da? Eskuz. Bueno, eskuz eta gero palaz zestado dela pitzeta hot. Bai, eskuz nire aficionauen garaien eta hor txapel asko irabaziak izan. Larogeta bitik, larogeta marrerako tarte horretan, nik uste txapel asko deko zela erma, bai, harri finalak gogoratzen doaz nik, zen nire osaba ermutarra da, eta berak final batzuk jokatute dauz, jokatuta irabazite dau ermuan, eta por cierto orduko garaian, ermuan kriston pelota eskola euen, hori da bat nahiko asko kostetan dabiz, de hecho, ez dakit pelota eskolari dauen edo ez. Ontxe ez da pelota eskolea, egin inguruen, bai Maiabin, Durango, Berriz, bai Zaldibar eta bai ermu lotu da apurtxu bet. Bai, geratu da apurtxu bet kanpoan, baina badino zut, orduko garai hartan txapel asko eta pelota eskola oso derrente daute normal. Atzerari gorrizeri dau burura porra joaten, dana dau faietan, kanpora daten. Guan japurra presiñoa, sentitzen deu. Bai, eta... beste bat. Eta joko normalean, eta joko klasikoan, eta, bera bestau komodor, pelotazo guztie bai, zabalera txokora gero, eskerti izen da Joanes eta Fakunek, berape, biek eskertek izen da, jokatuteko ere oso ezberdin da, eskerreko hormagaz asko, mobido asko, pelotazo asko, hori askotan komentan dugu, eskerrak dekon pelotazoa berezi dela. Bai, berezi da, bai. Eta askotan joko klasiko horretarako, ez da komodoa, ez da bape erosoa, eta asko kostetan da eskertien joko horretara moldatuta, ez? Bai, eskerrak... Oso nago. Eskerrak, ez dakit bentaja, baina arriesgetako orduen eta eskerrak nik uste dut errezaudikola eta gaur Fakun eta hori erakusten da, ez da eskumagaz justo egiten dauena, baina eskerragaz mina asko egiten dago. Eta nik uste dut arkaitz, oina Eluiakola garaia partidue bere gaina hartzeko, gure badotze oneri buelta emon, kostauko jakila, Maika eta Tanturen aldea, kendu behiakoz bost uste dut, ez da? Por cierto, ez dakigu zer pasatzen da, 30 eta 25 geratu ezkero, ez dugu galdetu, 25 inda bezala.
adin kontue sartu dela jokoan. Ekipo gazteena. Lehen berdinketa, danetara berdinketa egoten bazan, ekipo gazteenak irabazten zauen, hori bai gogoratzen dut, bai. Eta ontxe... Hori zela, 25. Partiduen. Bai. Baina, bueno, aldea desente da, 12 tanturena, 23, Maika... Arkaitz hasi da jokoan asko sartuten, oingoan bota indeu, baina, bueno, zuk dinosu moduen, presinoa, partidu horrentzadua, diferentzia behar dituten doa, eta aldaketan bat egon behar da. Nik uste bera sartu behar dela, hau behar da, sartu eta saiatu eta ekin da, eta ibiliz. Atzelariek, de hecho, partidu atzetik ez da irabaziko, gomara normalean oso gatzadalako, Eta bera Iñaki besta komodo, eta... seguramente da biriten olako inin dauen jugada moduen, ez da normalean iten ez dauzenak. Normalean iten ez dauzenak. Eta Joanes Benera, bat amatekia oa zertu bestak itxitxo, bai danak berdera, suave, eta Arkaitzeri, derrigortu tantoa bukatzen, ez? Eta nahizte batan batzuk aserteu, utxek eukideuz, eta horredi esker diferentziek markagaioen. Ontxe goiti buelta, Faku sartu de, hankak bostean eukinde, goiti bueltan eta betik. Eta tantu, Bai. Eskerreko horma... Ez dakit zenbat denpora eskatu da bizan, baina... Osamarek beta, bai. Bat bakarrik ez da, eta bai... Ez bi egetu ere... Baina nik uste dut, ja 24 eta Maika, oin momentu hona zala Iñaki nintzako, kapaz diren buelta moteko, Eta partidu bukaera hurbildekie eta purtsu bet... Oso gatz, Iñaki oso gatz. Bai pelota aldatu edo zozera aldatu behar, bai. Partidu parekatuagoa espero nahi. Bai, bai, zarzan, nik atzondokak enazen ezagutzen. Baina ezagutute... Faku da, Joanes. Da, oingoan, Iñakik jogaldi benetan ederra indeu. Bai. Utxek behin deuz harin jau, bai, izan behar da, oingoan aserte dauela eta benetan tantu politen dauela. Bai, eta erakutsi dau ez dauela asko aldatu, ez da, aurreko saiatu dan beste jokaldi guztietan, ez da basmatu eta oin barriro saiatu da, oingoan bai. Joanes bez, ez da asko sartzen airera. Eta bi edo irutantu eukidure oingoa moduen txokora luze eta ez igual nekearen lanak izango diez beba, batek eta besteak ez teki lengo freskura hori eta bai gertan dela bitarteko pelota horretara bat bestari begi geratzen dizela askotan, ez? Oin da gorrien momentu, gure badauri egin, aprobetxa badauri dinamikatxo hartu dauri, pare bat tanto oso honak indauri, egi edaz, esaten duzen, Fakun ez dakik kantzaute dauen, baina txokora joateko aldegine bestauin, eta hor zulotxoa dago, eta urdinen arteko tartea lehen baino handiagoa da. Kanpora. Eta hormabikoa Iñaki egin deu, benetan polite, urrunetik. Bai, intentzio nago askunda, Bai, azkenean bost eta zeitik atxera azten bazara jokaldi egiten, lehen tanto oso politen dugu. Oingoak merezi zegoen tanto izetea, bai, horrek lanak zaiati zeitik atxerako pelotak... Bai, eta oso behartute markadore partetik eta oso behartute eta ez dakit bat okatzen zen. Txokoan topo da hori zulotxoa eta nik uste txokoan luzean goman handau bintzat zuloak zabaltzeko eta gero aukera putxu eta hobea danean hor amaitzen saiatu. Hormabikoa... Eta eroan. Arkaiz 10ek eta eroan. Pelota oso aldutu, Joanesek hankak sortienteko zela buena, eta beste hormabiko bat. Oingoan tanto. Egia da hor eskuman zulo nahiko handi edeko Maldonado, baina, ez da inerreza topatzen. Defendi duten daki, baina igual... Bai. Rebesaga sartzen da askotan aldagoenean buena justo egiteko, eta horregi saldu egiten da burtso bat. Bueno, nik badekot, ez dakit zerrezan, Maldonado bekantzauta ikusten dut, eta opari asko espadari eziten aukeratxo bat eukin
Eta beste bat kanpora. Bai. Lehen azerte dauzen pelotazo danak, ontxe... Bai, nekatu hau ikusten dudaz nik urdinek gorriek baino. Eta, bai, asmatzen badaude apurtxua gorriek jokatzen eta batez be oparirik eziten, behintzat besteak behartu kantu amaitzen. Hombre, ikusten da Maldonado ez dalega izkutatzen, Naizte utxe egin urroan besartu eta urroan besartu. Eta egizan, oingoan be, tanto benetan politen deuela, Bai, hori da bere jokatzeko modu, ez da pelotari indartzu asko lusatzekoa da holan pelotazo luzeak emoteko, eta hori bere jokatzeko modu, eta horrekin bukaera arte lango da, fijo. Peloteoan, apurre lasaitu da igual Iñaki, peloteoan egin apurtxo eta hobeto ikusten da. Zabala topetan dabilko, Joanes Kamarari. Bai, horrekin behintzat behartzen da, behintzat kilometro gehiago egiten. Komodo segoten. Bai, komodo segoten. Bai. Adiós. Eta Joanes bakarrik frontoian, bueltaka batea eta bestea, Fakunek kasi buruen. Errekuperatu dau, eta azkenan Joanesek utz. Pena izen daba, beste kilometro bakarrik ibilite frontoian. Tanto celebra ikusi dugu, Fakuneri palea eskapabiako, eta bajatu da laguntzen, eta beroaldi, por cierto, galanta hartu dau tanto honetan, Txokora lehenengo zabalera, gero atzera, eta gero txokora, eta beroaldi galanta hartu dau tanto honetan, denbora eskatu da hori. 16 eta bueno... Arnaz apurtzu eta hartzeko, bai, nik oin arrisku puntotxo bat bai ikusten dut, Arrisku, txapelari behintzat ikusten dut eta arrisku puntotxo bat. Batez be, dinamika komodori hartu ere atzondokoak eta Fakun eta Joanes apurtzu bete nekea be igertan hasi direz eta pentsetan dut Espadiez tantuek nahiko harin erortzen larrotxuan alde, partidu lusatzen bada kosteko dakie. Bai, ni pentsetan nagoen ez Jonen, ni pentsetan nagoen ez zite ikusten hauzen apurtxu den momentu baten, baina hori hobeto ikusten dire gorriak. Bai, komodago ikusteak, igual ja zentreta partiduen, atzelari zebe bai, igual gerotak itxago da faietan, konfiantzia hartzen beratan. Así que a ver si pasetan dan. Beste pare bat iteko eskatzen dut Iñakik. Pare bat baino gehiago behar dauriez, baina bai, egia da oin partidu oso bardun dute dau eta ikusiko dugu, azken txanpa honetan zen moten duzkun partiduak. Bai. Berabot eta Fakuk eraman oso meritu handiko pelotea. Eta... Perdira. Iñaki, ontxe jokaldi egiten hasi de. Bai, baina esan toketan, esan bape aukera ona. Berandutxu joan da bai, eta lekuz kanpo apurtxu bet. Eta esan bat da, Faku, saltza guztien erdien dauela. Pelota, berak tantu politena berakin. Protagonista beti. Berro bat, eta egizan saltza guztien erdien da, bai. Opari oso importante hau, partidu beste, apurtxu eta aldatute egon da, eta de hecho tanto berabe dominatzen egon dire, eta inungo beharri pari aukera oso honean erregalo importante egin da. Atzera Maldonadok. Berari ikusteako su salsa. Bai. Bueno, nahiko kanzaitu laurepe, ustenik, Bai. Luzi pintakiz, bai. Jokaldi sekreta soa da.
asko ibili behar Iñaki oin. Larri, bai. Zaureti, gure eta inde, eta Joanesek bere lekuen, Fagu beste pelotazo bat, eskerreko arma dituzute. Ez da ondo koloka, bai, ez da urten berak pentsatu moduen, esan tanto iteko jokaldie, baina Arkaitz pentsatu baino gitxea zabaldu da pelotea eta pala puntagaz ikutu baino ez da bin, eta bain baia 28 eta 16. Uste dut finala eta txapela oso bideratute dekiela ja Larrabezutarrek. Bai, biranto geratxeak ez da besteri 14, orduan. Ondo, Iñaki oin atzetik. Oso luze pelotazoa, zazpitik atxera botea, hangak behatzi terdien, da buena, Joanesek, buena. Ondo Joanes, bai, kilometro batzuk iten eta Joanes oso ondo, kilometroak iten eta ondo babesten bere leku eta Maldonado, de hecho bertan egonda, Bai, ontxe parkamen askatuten dabilko. Pasetan itxi basauen pelota hobea zan Joanesentzat Maldonadontzako baino. Bai, Joanes Arineda. 28 eta 17. Bueno, baina danak asmatu behar, praktikamente. Bai. Parirako margen askorik ez tekie. Amaitu jaki. Margen askorik ez tekie. Gora. Ikusiko dugu, atzondokoak azkeneko azeleroia emoteko kapaz diren edo ez. Bueno, hasi diez, apurke bai, Bai, nik uste dut azkeneko, hor erdi apurtxu eta aurrera 22 eta ez dakiz ematen diren. Hortik aurrera partidu asko bardindu da, baina zelango tanto egin. Bai. Pelotea sartu duen, hormagikoa, benetan ikusteko izen da. Bai, matematikoa, Zabalera esker hormagaz esker hormaikutu justo bere parean eta jokaldi ostondu indago. Esan irregularragoa da, bere jokatzeko era oso agresiboa eta oso arine dalako, bai asertan dauenean benetan gaurko eguna moduen bere izin da partiko honena, berak egin dugu ritmoa eta berak egin dugu diferentzi ez, eta benetan... Bai, partidu bere terrenora eroan dago eta hor diferentzia nago dauz. Joanesek oso partidu gona inde, bai esan ritmoa Maldonado marke dugu. Bai, eta hontxe berak amaitu dugu. Beste efekto bat antxokoan. Da, Zorionak Larrabetxuko herriri. Larrabetxuri, exactamente. Txapela urten, gomazko txapela Larrabetxu aldera joango da. Eta posi. Posik ikusteak neskari bai. Pasadan urtean finala galdu izaurien edo irabazi? Irabazi. Pasadan urtean irabazi izaurien. Pasadan urtean bai txapela Larrabetxu dian zola. Enseguida harrapako duguz irabazleak eta galtzaileak segundo bat. Bueno, eta hemen itxeko zaituet. Oso ondo, eskerrik asko. Eta disfruta beste burue. Bai, bardi. Agur. Bai.
Bueno, ezin da, Argaitz, borrokatu zuen, eskak partidu aurrera atara daurie, baina partidu parekatuagoa espero gendu, egia esan, gure partetik bai, baina gehiago izin dire. Bai, asko gehiago, gaina niri bastante inkomodo ibilinaz, gaina lehenko zatean txarto, gozago ezinik, frontoien ipin ezinik, eta palizan Iñakik hartu lehenkotan, da, doize. Bai, Iñaki, zue bai, inkomodo ikusaitu batzetik eta gozatu izin de, agaki partidu erditik aurrera hobeto egon zariela, baina ja bentajatxo hartute esan erreza jokatzea. Bikote bat, por cierto, eurena jokateztekona jokokain klasikoa eta euren terreno eroan zaitue. Bai, eurek aire jolasten daude asko, Maldonado horretik asko kentzen dau. Eta eskarra ganera de konposturi egarezin izintzako igerri nundi nora da bien, nundi nora joko duen bez. Da asko bilina zankagelditzen joten, porque enaben leku topetan, eta gero kentsi ebe oso zaila izen da. Beti sei inguru erotorten zantzeletzen laguntzen, eta aurreien azkenien aurrela ez espotezu kentzen ez da eginik. Bai, azkenean partiduen dinamika edo aurretik Maldonado marka dago. Ez da Arkaitz nik uste bera izin dela partiduko honena eta bere terreno eroan zaitu, eta pelotak apurtxo bat lagunduta, baina, bueno, ez agila kapaz izin dinamika hori aldatzeko. Bai, hori da, berak gure izin dauen hain jau, eta gu bera ire biliga, ez? Azkenien lekuek entzez oskun, komodo jokatu berak eta guk lekuetuko bezinik. Bueno, bikote, oso ondo, hala eta guzti zorionak, txapelketa amaitu da, beste herriarteko polit bat ikusi dugu eta hala eta guztiz zorionak bi hori. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, bikote, zorionak, neskak ez dotzue puntu emon, baina zuek partidu oso ona jokatute, Joanes, txapela Larrabetzura eroango duzue. Bai, hori izan helburuen neskak aliketa tanto gehienein, eta guk aldala partibire basi, eta hori izan gure plana, eta holan urten da, oso ondo, oso posik. Egi esan, atxondoko bakazke komentatu aurretik, partiduen dinamika eta dominioa zuena izin de praktikamente partidu osoan, eta zuen lekure eroan dozue partidue. Bai, hori da guk estrategia argi auki dugu, nik eutxi eta Fakuk amaitu, eta, urten dazku oso ondo, eta hori, emaitzan ikusten da. Bueno, Facu, contento supongo de llevar la chapela a Larrabetxu. Estábamos comentando que yo creo que al final has sido capaz de llevar la dinámica de los partidos, de los tantos donde querías tú. Te hemos visto muy cómodo y marcando diferencias. Pues la verdad que es un honor jugar para Larrabetxu, mi pueblo, donde estoy viviendo, y otra vez que consagramos es una locura. La verdad que un equipo de puta madre, muy contento por todos y a seguir. ¿No? Muy bien, comentaba eso, que has acertado mucho, has metido mucha pelota, has hecho muchos tantos y has regalado poco, que es lo que jugando a goma es fundamental. Es fundamental. Yo pensaba que ellos iban a hacer mucho más daño atrás, pero como el delantero no se metía tanto, pues yo a porque he hecho el daño posible para que jueguen más tranquilo. Oso ondo bikote, zorionak eta disfrutau, txapela eta oin Larrabetxura jai apurtxo bete ospatzeko, bale? Zorionak bi hori. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Entrega egiten dugu metartean zozer komenta. Zuzenean jarrek.
Saber,